Baina egia da beste notizia Itziarrek eman ziguna, sorpresa handia sortu zula patronatuan, baina garbi daukagula eta han ikusi izan, pertsona baten erabaki batek ez dula zalantzan jarriko proiektua, eta edozein erabakia hartuta ere proiektuak aurra egingo dula. Egia da, autokritika eginez, ez deula lortu agian estabilidade bat zuzendaritzan, edo ez deula lortu komunikazio garrentasun onak fundazioan, baina hau zuzentzeko lanean jarraitzen dugu, eta garbi daukaguna da proiektu hau aurreratako dela hiritarren inplikazioengatik, hiritarren ilusioengatik, eta pertsona baten erabaki batek ez dula zalantzan jarriko inolaz ere proiektu hau. Komunikatu zigunean bere erabakia, eskatu zitzaion 24 orduko epe bat, danok hausnartzeko aukera izateko, eta gaur berarekin egongo naiz komunikatzeko atzo hartu zian erabaki garrantzizko horiek eragina positiboa edukiko dutenak 2016-ako, eta horren arabera berak esango digu esan beharrekoa, baina insistitzen dut, edozein erabaki hartuta ere 2016 proiektua aurra dijoa, eta dijoa gaina instituzio guztiak bat eginaz. Proiektuak krisi batean dago momentu honetan, ikusten notizia hauek krisia sortzen dute, eta lehen esan dudan bezala, inestabilidade hori badago momentu honetan, baina helburu esan behar du berriz ere estabilidade ematea zuzendaritzari eta ekipo horri, baina konpromisoa da instituzio guztiena horrela egitea, estabilidade hori eman, hobetu behar den guztik, eta bilatu inplikazioa herritarrena. Ze proiektu hau aurreratako da herritarren inplikazioengatik. Eta garbi daukagu proiektu hau ezin deula aukera galdu, Donostiak eta Euskal Herriak behar dutela aurreratera, eta hildo horretan lan egingo deula deno batera ziur.